geaz biltzen ertzainetxe guztien aurrian eta gero juten geaz udaletxera eta baita ere han eitzen dugu konzentrazioak eta biltzen geaz bai udaletxeko arduradunekin eta pixkat adierazteko zein dan ertzaintzaren errealitatea momentu honetan, ez? Segurtasun saila biltzen da udaletxiekin eta esaten die eurek nola ikusten deben errealitatea segurtasuna Euskal Herri mailan. Baina ikusten nahi gazena da, delituak igotzen nahi diaz, gero eta ertzain gutxio gaude, eta segurtasun sailak isladatzen duna eta errealitatea estatoz bat, ez? Eta pixkat salatzeko hori gana itzen nahi gaz horrelako bilera. Gure asmoa da ertzainetxe guztien aurrian horrelako konzentrazioak itxia eta bai udaletxiei eta arduradunei pixka zabaltzea zein den ikuspuntua langileen aldetikan segurtasun arduan dagoen Biztaletik be bai, aldarrikatzen duguna da kudeaketa hobea alde batetik eta beste aldetik be bai nola gaur egun mantentzen den estruktura salatzen dugu. Nahi dugu gauza guzti horiek bideratzea eta horregatik gauz hemen hori protestaka eta aldarrikatzen zeintzu dien baita ez bakarrik gure eskubideak langile bezala, baita gizarte oroen eskubideak be bai.